hasi egiten gara. Azkenengo itzaldia, ikaste urte hontako azkenengo itzaldia, datorren astelenian batzarra daukagu, eta azkenean oinatin bertso saio, ederra, bale? Orduan, gaur, etorri gara bergaran, bergatar bat ezagutzea, bai? Bergakoak ezagutzen dugu, baina beste jendeak, joan dadila ezagutzen. Mikel Linazizoro, eskalatzailea da, bera? Beste gauza asko ere, bai, komentatuko dugu. Eta bere jarri du bere kurrikulumaren laburpenean, gure web orrian, Espainiako eta munduko eskalada nabarmendu dela. Nire gisa gustatzen zait itzaldiaren izenburua, ez dakit zeinek, bietako zeinek jarri da ben, obion artean, baina hartzeko hormetatik munduko koparako arrastoan, untxe, komentatuko du, orduan badauka maila, badoa. Berarekin, Unai Ugarte Mendia, hau ezagutzen dugu, aurreko ikasturtetatik, oinatin esan genuen, ontsa komentatzen, Malen Osarekin, bigarrenak editu dena, Zegama aizkorriko hortan, eta orduan, bien artean, badakizue, joango dira saltzen, zer azalduko dabe, Mikeleni eskalatzaile ibilbidea, bai? Baina horrekin batera, goi mailako eskalatzaile, goi mailako kirolari baten, zer daen, zer egin behar du mantentzeko, guzti hori, zegoeratan aurkitzen dan, hori dana joango gara ezagutzen, bai? Eta gainera hau txelen komentatzen ginuena, goi mailako kirolaria, baina segun ze kirol mota, ez da berdina, bai? Askotan maila oso altuan ibili arren ere. Eta nik lehen bailen hitza ematera noa, bakarrik aipatzea, lehen esan dut, ez da bakarrik eskalatzailea, bai? Hemen daukagun mutil hau, ustailean, begiatu dudanez, egiten ditu 26 urte, ondo? Bai? Kalkuluak egin. Medikua da. Baitere. Orduan, nik uste du bere denbora oso ondo aprobetxatu duela, bai? Saiatzen, Bai. Nahi dozuenean, hasi, bale? Egunon, denai, eta eskerrik asko. Olako eguraldia eukita, hemen sartu zeatelako, Mikel entzutera gehien bat. Nila laugarren aldia dut, da aurrenek lehenbiziko aldia, hemen seminari eder hontan gaudela, eta, gaur Mikel ekarri dugu. Azkeneko itzaldia, Mikel, esan diet gaina, zintu dela asko estutuko, zaitik ni bai, baina zuen etorkizuneko medikoa izango da. Orduan, traumatologoa gaina. Ondio denporia, hemen, jende gutxi gongo geha, ez guztiko dauzkagunak, ziurrenik inorrez, orduan, saiatuko geha asko ez zuten, zatik egun ematen kirofanoa jute balin bagea eta topatze balin bagu, igual guatuko gurekin. Keba, nik ondo zain dut zuen. Mikel, kontatu pixka, nola zaude? Medikuntzako ikasketak, gero utziko dugu. Gehiago, nik uste dugu intereseila, mediku izateko zauden ja, edo handik ez, esan dugu, hori, medikoa naizela, baina nik oin gutxienez karreria egin dut. Ondio ez nabil lanian, baina, ja ikasten urrengo urtean mirra itxeko, eta Laizter lanian hasten gantz, eskalatzi asko gustatzen jal, baina medikuntza mundu hori, eta, egun ematen trauma izatea nire ametza da, así que, poliki, baina hor gabiz lanian. Mikel, hemendikan pentsatzet gehienak, asko bintzat, aitona monak izango gala, argazki ikusita eta, zen bat urte ditu argazki honen, Mikel? Ez nes akordatzen egisa esan, baina hor zeukiko neban 15 urte, oindala 10 urte edo, bai. Gutxi gara, Ielusia, gaztetxoa. Ile gehiago, ki? Gehiago, poliki gero ez da. Karo, zuzea ikasle hona, izan dakoa, oso ikasle hona, medikuntza ikasteko sartzeko ja, eskalatzailea apartare bai. Ama askok, beraien alabaintzako nahiko luketen nobixoa, amon askorentzako biloa perfektua. Ez esan gauza horrek. Ez, a ver. Hau etenak aidea, bakizu aidean pentsatzen Mikel. Hostia, honek zenbat ligatuko zuen, o ligatzen duen. Ez lila formal dago. Ez, baina, a ver, azkenian ikasle hona bez, niri txikitatik gustau jat medikuntza mundu hori, eta bai eskalan eta bai ikasketetan, ez dakit nire personalidadea, nire otxuran gauzak
ez ondo organizatzia, eta aldean inean gauzak ondo itxia. Eta hori, zimaz, beti da ni gustau jat, eta ez dut ikasi miotelako, ikasten dut gustau etxe jatelako mundu hori bai, eta hortaz beha disfrutatzen dutelako, ez dago beste trukoik, Claro, batxilergoa bukatu zen unean da, Mikel, beti izan dezu argi, ni medikoa izan, badao jendeak, zalantzakin iristen dena, azkeneko urtea, eta ez dakina, hiru lau karreratan apuntatzen dena, baina, beti izan dezu argi, mediko izan nahi zenula. Gisa esan da bai, nire gurasoak ez die medikuak, baina dauzkat bitia eta tio bat medikua diela, eta gisa esan da txikita, tio zeukan kotxe politxa, deskapotabilia, eta ni txikitan galdetzen eban, ama, zein dio kotxe hori eukitzeko? Asko ikasita medikua izan, eta nire, medikua izango naiz. Eta pixkat holan hasi izan, pixkat txiste horrekin, baina ez, gero hori txikitatik gustau jat, eta gisa esan da, selektibidadea inebanean, bakarrik medikuntza jarri neban, ez neban opzio gehiago jarri, eta, hor bezuertia eukin eban, eskala, goimaiako kirolaritxak, badauzke plaza batzuk ez, karreretan, reserbauta, hori kirolarixen dako, eta medikuntzara sartzea normalian oso zaila da, eta nota oso honetara bia bai batxilergoan eta selektibitatean, eta nik suertia aukin eban, nota ona bihar nebala, baina ez hain ona. Eta hori, eta eran eban Bilbon ikasteko medikuntza, eta zuzenian ara. Argi neukan espan eban hori itxen, beste urte bat itxengo nebala, berriro egin selektibitatea edo lo que sea, baina medikua izatea nahi neban, así que ez neukan hori, opzio gehiago. Pentsatzen jarri naiz, Mikel, da kotxea? Oso dizuia kotxe hona? Ondio ez, 2000 urteko furgoneta batekin noia, baina ez neske jatzen gutxien ez hor loitxeko eta... Osa bai ez diozu galdetu, zenbat urte pasai ardian lanean, kotxe erosteko? Ez, hori hartu jaten galdetzia. Baina, Bueno, Mikel, Bergalarra, esan dugu, ez? Claro, kanpoan zaudenen da bergaraitza aipatzen dizuenen, zer tortzaizu burura? Ze momentu, ze leku, ez dakit, zu denbora asko pasatzen duzu, Bergaratik kanpo, Bartzelonan ikasten egontzeare bai, urte erdi, gero galdetu gizu zenbat egun pasatzen juzun, azkeneko 10 urtetan zenbat egun pasatzen juzun Bergaratik kanpo, ez? Lehiaketak, txapelketak, ikasketak. 10 urtetatik 9 urte kanpoan. 9 kanpoan? Ez, baina azkenian, ez dakit, niretzat Bergara dana da, denbora asko pasatzen dut kanpoan, lehen ikasten, entrenatzen, onzan, ez dakit, oindala urte batzu uda bat, irten ginela ekaina hasieran eta iraian bueltau nintzen. Eta uda dana kanpoan, Austrian entrenatzen, gero Italiara hartzen ginen furgoneta eta uda guztia handiziar entrenatzen, azkenian Bergaran eta etxetik gertu ez dauzko instalazio oso onak eta hori munduko kopak eta txapelketak preparatzeko askotan kanpora irtetzen ga. Eta azkenean asko botatzen faltan hemen daukaguna, ez? Gero natortzen nahi zenian, bihotza berriro betetzen dut, indarra hartzen dut, eta gero berriro irtetzen ga kanpora. Baina gisa esan da, gero ez da gehiago irten Bergaratik, gero ez da argixau daukat, hemen daukaguna oso politxa dela, eta ez naizela hemen dimoiduko. Badakazu lekuren bat Bergaran edo eskualdean, etortzean aldiro, kanpotikan etortzean aldiro, bisitatzea gustatzen dizun bat? Propioren bat? O zuzenean rokodromoa sartzen zaila? Ez, amaman etxia. Amaman etxera gotia bazkaltzera. Hoi, badaukazu itura hoi? Oin hemen nagola, estero juten nahi. Ipatu duzu, 89 urte egiten ditu bihar? Bai, bihar justo. Ez, azkenian lagunekin egotia eta familiakin egotia, hori niri asko gustatzen jat, asko disfrutatzen dut momentu horrek, eta hemen agonian aprobetxau egin bihar die. Mikel, zu eskalatzen hasi aurretikan, edo ez dakit pareitxola eskiatzen ibiltzen zinen, bai? Anaiarekin batera. Enteratu nahiz, eskiatzale hona zinala, bai? Oin dala, ja. Txapelketa batzuk irabazitako ere, bai? Bai. Eskalatzen hasi baino lehena, ez dakit, 3 urtekin edo eskiatzen hasi nintzen, eta gurasua baizien eskia hori, ez no bitzen zaben, eta anaia bai, beti da nik eskia horia, eta ni atzetik eskiatzen, bai. Eta
nire nahian entrenadore batek eruan zozkun eskalatzera, eta hortik ezagutu nuen pixka bat eskala mundua, baina 14 urte urki arte gutxi gora bera, eskala baino gehiago eskiatzen ibiltzen nintzen, de hecho jakan egon nintzen bizitzen bai, goizian eskia egiten ginen, eta atzaldetan juten ginen klasera, 3 ordu bakarrik, txoio. 3 ordu ikasi eta alare mediku, Zuga ze baten, Mikel. Eta, bueno, hor, eskixan bai tope bili ginen, baina, bueno, ja heldu zen momentu bat, eskala eta eskixan artean aukeratu bizala, eskalako entrenamentuak eta preparazioa oso desberdina eskiatzeko olako hankak, eta eskalatzeko hankak pixua die bakarrik. Claro, 13-14 urterekin, ja aukeratu behar izatea, ez? Normalean, 16 urterekin, edo pixkat zailen erreixa edo zaila egin zaizun, edo argi zeneukan, jazta, eskia bukatu da, oazen beste aldera pasatzea. Hombre, ez da inoiz, erreza izaten hori, azkenean 14 urte izan arte eskixan ere bizitza zen. Eta atzia lagatzia bai laguna, bai entrenamentu rutina horrek eta eskiatzia asko gustatzen jatela lagatzia esan erreza izan, baina egisa esan da eskalada inguruko dana, o eskala daukan kultura hori edo balore horrek gehiago betetzen zoztan, eta etxetik gertuan eban eskalau, eta eskiatzeko beti kanpuan bai. Eta, mendira irtetzia, eskala horien pixka filosofia hori bai gehiago gustatzen jaten, eskisa zen askoz be kompetitiboa, bakarrik txapelketak, eta eskalaan aldiz txapelketa dare, baina geixen eitzen duguna eta geixen disfrutatzen duguna mendira irtetzia lagunekin, eta zu arrokan kontra, zu arrokakin batera ez, hor paretan egotia hori oso politxa da, eta geixen esan da nahiko argi neukan eskalatzen jarraitzea nahi nebala. Oa indikan, urtero bueltatzea, eskiatzera edo jutezea askotan, edo agian debeka duteko zute, Mikel? Ez dakit hori, ez esatet futbolistak, hori denak debeka dutakate, ez? Arriskuko kirol bat delako, ez? Motan ibiltzea bezala, eta horiek debeka dutakate. Zuek ez dakit eskiatzea eta? A ber, eskaladak dauzkan gauza honak eta txarra dira ez gala futbolistak. Ez dauzko futbolistan bizitza ez dirua, baina gero beste gauza asko alditzu goein, ze azkenean ni naiz nire arduraduna, ez daukat beste inozek esaten ez dela ez eskia ez, eta niri eskiatziak ez dakit bihotza betetzen dauzta bai, eta ondo eskalatzeko eskia hoin bi, ondo izan behin nera nahiakin eta familiakin, juergan irten bian ez lagunekin, azkenean bizitzakin pozizarenean ez, nik gutxian ez da, hobeto eskalatzen duten momentua. Eta beste gauza batzuk itxian, niri ondo etortzen jat, eskalatzen ondo ibiltzeko. Mikel, niztu ezautu zintuen uste, ez egiten, 18 urteekin, ez, lehenago pertsonalki uste 18 urteekin nola izan zala. Ni goratzen ez argazki hontaz. Hau izango zen, zure argazki hola, ez dakit, prentxan ateratako lehenengotako bat. Ez? 15 urteekin, zuia ezagun egin zinan, eskalaren munduan, esplikatu jozu, hauei zeatik egin zinan ezagun. Oindala urteak, oin jende askok eskalatzen dago, baina ni hasi nintzenean oindala 15 urte edo, orokorrian eskalatzen zeben jendia ziren nausixabak, ez? Eta nizan nintzen pixkat, como el chiquitillo, ez? Hasi zala hor eskalatzen, eta, ondo ematen jaten, eta nahiko goiz, eskala honitxun pareta batzuk oso zaiak, 12 urtekin hor baltzolan diman pareta oso zail bat, gero 15 urtekin Iruña aldian etxaurin beste 9 graduko pareta bat, eta izan nintzen, estatuko gaztiena, historixan gaztiena, olako bide bat igotzen, eta horregatik nintzen pixkat, ez dakit, ezaguna eskala munduan, eta, hori izan zen. Gero esplikatuko dugu pixkat graduena, Mikel, zatik guk, egunero egoten galago kirolari hartzen, da baki gutxi gara, baina, Arantxari esan diogu, esplikatuko dugu gero, gradua, zailtasuna, eta zuek askotan irakorriko ez dute ez, Mikel Ignazi Sorok igo du behatzia plus, eta ez dakit zer da behatzia plus, ez? Claro, azkenian... Esplikatuko guain, igual, Mikel? Igual, bentsa, bertan, ez? Dago
paretak graduatzeko, bueno, paretan zailtasuna, ez, nolabait plasmatzeko gradu batzuk jartzen ditugu. Eta zela graduatzen dugu, eskailera batzuk berreza die, eta pareta lisortatik gotzia oso zaila da. Hasten da lautik, gutxi gora bera, eta munduko zailena da behatzikoa. Orduan, lautik gradu bakoitzian, gradu diferentzia dago. Zazpia plus, zazpi B plus. Eta holan, igotzen zoiaz, gero ez da zailagoa izan paretia, azkenian, pixkat eskaloiak igotzen, ez? Eta munduko zailena da behatzi C. Orduan, behatzikoak itxia, orokorrian oso zaila da, eta, bueno, jende gutxik egiten dau. Eta, hori graduatzen dugu, azkenian, pareta oso desplome handixa badauka, zailagoa da hemendik igotzia, hemendik baino. Ez dakizela esplikau, baina gero ez da, paretan inklinazioa eta bertan daren agarriak kontuan hartuta, pixkat zailtasun hori markatzen dugu. Eta zela egiten dugun hori, lehenengo igotzen danak esaten dugu, nik uste hau 8 dela. Eta gero urrengoa etortzen da eta esaten dugu, nik uste zailagoa dela, nik uste errezagoa dela. Eta holan, relatiboa dela, esan egiet, ez? Ez daula neurgailu bat elektrikoa dana esaten duna, hau da, igualengo aplikazioan baina, ez, Mikel? Bueno, badare aplikazioan, gaur egun inteligentzia artifizialakin eta holako gauzak se hace todo, baina, orokorrian eskaladorien artean, heltzen ga, ez dakit, konsenso batera, eta esaten du, hau 8 da. Badao jende espezializatua, gaina, ez? Bai. Zein da zure zailtasuna hundien, Mikel, baina arte egindakoa? Urten egin duten bide bat, lehen esan dutenekoa, Baltzolan, Diman, behatzia plus. Zenbat falta da, zenbat gradu falta dira behatzi zera iristeko? Behatzi zera iristeko, eskalai batzu da, behatzia plus, urrengo izango zen behatzi B, behatzi B plus eta behatzi C. Bueno, iru. Iru. Eta ben justo nabilanean horra txarte aldian beste pareta baten ondi ez tabela inobezekein, eta behatzi B alda izan. Eta hori da, azkenean poliki ez, saiatzen ga, gradu izigotzen, eta gero ez da pareta saia bakitzen. Bueno, bain, behatzi A+, zaudez. 26 urtekin, eskalatza batentzako adin muga ona. Gaur egun gehoz da gaztegoa gare bai, baina zenbat urterekin iritsi zinen zu bederatziko zailtasunea. Hombre, galdera hori egin da bero, azkeneko 10 urtetan ez dut asko oigo. 15 urtekin behatzia, ja. Claro, zailtasuna ikusteko eta, Mikel ez, zer da zailagoa? Gaur egun egitea bederatzi A+, edo ja bederatzi egintzen nula 15 urtekin. 15 urtekin, jende gutxik egingo du bederatzi. Oso gutxik, bai, eta, horregaitxik izan zian pixkan notizia, ez? Azkenean, hasi nintzen 10 urtekin edo eskalatzen, eta urte oso gutxitan, ez dakit, ondo ematen jaten kirolau, eta asko hobetu neban, o asko azkar evoluzionau neban, eta hori, 15 urtekin behatziko bide bat egin neban, eta azkenengo 10 urtetan bakarrik, plus bat egin dut zaila, baina azkenengo urtetan bebai, pixkat txapelketa munduan egon nahi sartuta, eta azkenean, ez da batzutan oso kompatiblia txapelketetan egotia eta mendira irtetzia, o ikastia lagunekin egotia mendira irtetzia eta txapelketak itxia, orduan egunak betala ordu dauzka eta banerako ez dago denporai. Bueno, ingo deuna da pixkat kurrikulum altxe ingo du ordu, Mikel. 10 urtetan ingo dezu bakarrian plus bat, baina zenbat domina, zenbat txapela, zenbat txapelketa, eramatik juzu buruan edo ez da olekurik ja etxean txapelentzako ere, bai? Igual hemen batentzako beharko, nike bai beharko etelako, egin bat? Oparitzare gaizke ez, Mikel? Bueno, azkenian urte asko ez ja txapelketetan eta holan, eta kontuan hartuta, ondi urtiak ez dakit, igual 20 txapelketa uki ditutela, futbolista bezala izazte bururo dauzkela partiduak, egon zen epoka bat, Espainiako txapelketak, Europako txapelketak, munduko txapelketak, juveniletan eta gero absolututan, isa azte bururo txapelketekin, oso liauta eta alde batetik bestera. Eta, gero hori, dominak
Morroska bat engo dira, ez? Batzuk bai, baina... Zene garbitzen ditu txapelak eta hori dena, Mikel? Ba, isa esan da... Zu pasatzen baituzu, behatzi Gelandare etxetik kanpo, hor baten. eta ez tia asko garbitzen, Mikel, aipatu egu 15 urteekin ja, jo zenula behatziko zailtasuna, ez? 15 urteekin hori joatzea ja, zure izena jarri izan eskaparate batean, ez? Nola kudeatu zenun hori dena? Bandala 10 urte, sare sozialak ere ja bazuten bere garrantzia, ez? Gaur egun ja, izugarria da, baina presio hori eta dena nola kudeatu zen duzu dena? Bueno, gisa esan da nik ez notzan importantzia garrantzia handirik ematen, ez? Ni berdin eskalatzera guten nintzen ikastolatik irtetzian, berdin eitxenaban bizitza. Azkenean, gaur egun esan dozun bezala sare sozialak eta oso importantiak die, bai patrozinadoria dierata, eta, bueno, dana baitxik, ez? Baina, suertia aukineban, ondio 2014, 2015, 2016, garrantzia gehiago euskela eskalako revistak eta ez hainbeste Instagramak, orduan, ja betian behin agertzen bazinan revista baten ja isa urtia inda zeukasun, eta zeukasun presiño hori, azkenean, atzetik patrozinadoriak, entrenadoriak eta ekipoa dago bai, eta nahi ala ez, batzutan presiño puntu hori igertzen da. Baina gisa esan da, txikitati, bueno, igual oin presiño gehiago dauka txikitan baino, hor lasai neuan eta lasai eskalatzen neuan. Aipatuta, Mikel, hainbeste ordu ez, pasatzen dituzuela zuek eskaladan, ez da egin munduan besteri badaor, eskalatzailea eta medikua dana. Osea, bilak uztartzea, medikuntzak eskatzen dulako ordu asko ikastea, eta ez, aipatu dit, goizeko 7 egitzen dela, eta ordu arte ikasten pasatzen dula, Gero atxaldea libratzeko, ordu batzu badia hoik. Bartzelona pasa ez zure bai, urte eta erdi, ez? Orduako ja, karrera bukauta zenune bai, ez? Baina urte hauetan guztietan, nola kudeatu dituzu ikasketak, eskalada, kanpoa jun behar izatea, ordua, osea... Bueno, azkenian, ez lehen esan duten, bezala pixkan nik uste importantiena da gauzak gustatzen jatzulako itxia eta pasiño horrekin itxia gauzak. Bestela ezinezkoa da. Baina gisa da, igual hori, txapelketa bidaiak eta askotan nintzen el tonto que estaba abioian ikasten, o ez dakit akordatzen naiz behin neukala azterketa astelenian eta astebukaeran neuan ez dakit Innsbrucken uste osala Austrian hor. Goizeko 5etan txapelketa eta gero, gaba guztia ikasten, hoteleko rezepzioan eta rezepzionistak onduan. Me decía, zeitzen dozu hemen, zetan zare zapatu baten goizeko 5etan o 4etan ikasten hemen. Baina, bueno, azkenian, organizatzia eta esan dozun bezala, oin saiatzen ez, goizeko 7etatik ordu bizetara ikasten, hola gero atzaldia libre daukat entrenatzeko, mendira juteko, baina, bueno, gauzak pasiño horrekin itxia eta organizatzia da klabian ikuste. Bueno, aipatu dugu traumatologiako bide hartu dezula, zeratik traumatologia? Bueno, azkenean kirolari eta eskalabare bezala nik uste medikuntzako arrama politxa dela lesinoekin erlazionatzeko eta rehabilitazioa o azkenean eskaladako lesinoak askotan operoen biadi atzamarrak o sorbalda o beste dozer eta kirolaritxekin, korrikalarixak, belaunak, danetik, kirolakin erlazionatzeko aukera oso politxa da eta medikuntza barruan are rama pixkat mediku hauak eta beste rama batzuk pixkat gehiago kirofanuan zarela eta niri alde horrek gehiago tiratzen dozta, bizturitxakin kirofanuan egotia eta pixkat manualidadiak itxia, hori gustatzen jat, así que horregatik noia pixkat... Ez dakit esko honetan gauden gu, Txapa pintura. Baina bai, azkenean hori daukat buruan, baina hori lortzeko bai, aurten ordu asko sartu biako ditut, ze azkenean Euskal Herrixan
mediku oso nadare, eta jendiak asko ikasten dau hemen ikasi eta hemen lan itxeko, eta hori, ez da erresa. Bueno. Hoi da beste arazoa, ez, Mikel? Azkeneko urteetako arazoa, medikuntzan, esaten dutela ez, jendeak kanpora juten ari dela, ez? Hemengo baldintzak, eta hor badago, ez? Aste honetan ebai berriro greba batean daude, medikuak, eta hori, horrek bildurra ematen dizu? Etorkizunera begira, pentsatzea, pasaitunik 8 urte ikasten, hau ez? Eta gaur egungo baldintzen gatikan, kanpora pentsatu ezu, ostra, igual tokatuko zail kanpora jutea. Ez. Dene buruan ez da sartzen ideia hori, ze nahikoa denpora hona kanpoan, eta hori, niri Bergala gustatzen jat, Euskal Herrian egotia gustatzen jat, hemengo kultura, hemen daukagun dana, eta naiz eta igual lan gehiago egin eta gutxiago grau, ni hemen geratuko nahi seguro. Bisturiakin. Hori da. Eta, bueno, hain gutxienez, gogo asko daukat lan eitzeko eta ordu asko sartzeko. Gero igual urte batzu barru ia kantzauta nago eta... Nazkatuko zailo. Kantzauko naiz, baina, bueno, ingoz gero ez da lan gehiago beto. Leheno galdetu diot, aber zein dan medikuntzan espezialitatea zailena, sartzeko eta... Nik uste nugu traumatologia, zala. Gehien bat, azkeneko asteetan entzun detelako, Mikel, osakidetzan gehien atzeratzen ari diran ebakuntzak eta dira traumatologia. Bakizu ezein dan? Hiru aukera emango izizuet. Zailenetakoa. Estetika entzun dutan dizia. Estetika bat, beste bat. Bai. Derma, cirugía estetika eta plastika, bai. Cirugía estetika, Mikel? Bai. Euskal Herrian cirugía estetika. Ez, baina, pentsatzen dugu, pribaoan itzen dien gauzak eta publikoan itzen dien gauzak askoz be diferentia di. Igual norbait txerre itzen da eta musua rekonstruir o lo que sea, olako gauza oso politxak, oso teknikuak eta oso, gauza oso politxak itzen dugu, bai, eta gero, pribauan dauzkan aukeren gaitxi bai, jendiak hori aukeratzen dago. Bueno, beldurra, bitza, Mikel, eskadan beste gauza bat oso nabaria dana, ez? Hemen ja, neregatik hasita, urte batzu baitugu ja, beldurrak urteekin areago titzen dira, ez? Edo ez? Zuk hormak jotzen nahi zanean, Mikel, behin altura bat hartzen zutena, noiz aste zehazu beldurra sentitzen? Gisa esan da, eskalatzen hasten zanean eta paretetan gora hasten zanean, igotzen, hasiera baten, jendiai beldurra ematen dutza, baina gero ja denporiakin niri beldurra sartu bidarrian, ez dakit, placer sentzazio bat... Zegi pasatzen zuen kontrakoa? Niri al revés, gero ez da gora, gero ez da, bueno, gehiago gustatzen jator goizan egotia, lasa izare, ez dago normalian, ez da zebentzuten, bakarrik como tipo vacío, bueno, ez dakit, gauza oso politxa da, eta ez daukou normalian beldur askoik gauza kondo ditzen badie, ematen dago eset, baina paretetan gora ibiltzia oso segurua da. Soka ondo badago, ondo lotzen basa, dana normalian, dana oso ondo ditzen mozu, ez dago arriskuik. Gertatzen dien asidentiak eta hola, izaten die, error humano, esaten da bezala. Gauza ose ez talako ondo egin, olako ose. Baina normalian gauza gutxi pasatzen die, nik eitzen duten eskaladan. Gero eskalada barruan, modalia desberdina da. Batzuk soka gabe eskalatzen, beste batzuk... Hoxe, ipatuko dugu antxe. Nik iritsen egin horta. Eskalada munduan badago espezialidade bat, ez? Solo ditzen diena. Bai, ez da solo. Solo esan nahi du sokari gabe. Hortan, ez dakit, izarra edo denan eskutan dauna da, Alex Honnold, eskalatzailea. Orain dela gutxi igual ikusiko zenuten, Netflixentzako egindulako dokumental bat, Taipein uste zala, ez? Bai. Igo du edifizio bat, zer gabe, egin dizkiote ikerketa batzuk behaire bai, ez? Eta atera duten konklusioa izan da, berak beldurra, ez dakila zer dan beldurran zati hori ez, beste guztiok oso garatuta daukaguna, beldurra ez,
berak ez dula sentitzen, ez? Orduan, egin ditu pareta asko, soka gabe. Bai. Bai, Esplikatu iguzu, biki, Ba, nik uste bera, esaten da, berak garuneko zona bat da, beldur hori sentitzeko garatzen da bena. Eta berak, hori, ematen dago, ez totzala asko funtzionatzen, eta beldurra sentitzeko inbea ditxula gauza oso beldurgarriak. Bai, baina, badirudi orain arte, ez dula ez egin, bere entzako ez dala, ez? Bai. Eta, baina, bueno, hori da, eskala munduan euneko bata o gutxiago. Osea, normalian ez da oso famatu hain da, ze itxen da bena, oso arriskutsua da. Egitza esan da, ez da oso zaila. Arriskutsua ez, hor aukera bakarra dago. Aukera bakarra daukazu. Hor ja... Bai, itxen ditun gauzak igual ez oso zailak, baina aukera bakarra dauka, eta jausten bada, 200 metro, 400 metro jausten da lurrera. Orduan horregaitxik inda pixka famatua, baina nik uste horrek eskalada ez totzala oso, ez dakit, ez totza onik itxen, ez? Aportazio berezirik ez du ematen eskalada? Ez totza ematen, azkenian gero asko ikusten da, eta jendia pentsatzen dau, zuk itxen dozula hori dala, eta esaten dutzu, baina noiz bai jauziza, eta egunero jauzten naiz 1000 aldiz, baina ni lotuta noia. Eta orokorrian eskalatzen dugunok, dano goiaz lotuta. Eta hori, nik uste jendia erakustia olako gauza, ez dela oso politxa, bez, eta ez dotzala onik itxen gure kirolai. Eta hori, nik transmitidu nahi dutena ez, batez gazteitxuei eta bere gurasuei, Horrek gauza dela, segurtasuna. Hori da, oso kirol oso segurua dela, eta gauzak ondo ditzen badie, ez dagoela arriskurik, osea, normalian, aksidente gehiago gare beste edozein kiroletan, eskadan baino, Bueno, zuek solo txikiek egiten juzu, bulderretan, eta ez, baina ikusten dezunen bea, Mikel, horako paraditatan zintzilikan, osea, zintzilikan ez, solte doa ez, baina zetor zeizu burua, osea, ez, nik pentsatzen detena da, esater, bueno, gero, ikerketa hori ja irakurtzen dezunen, eta ez daukala garatuta, bueno, hor partea handi badagolako, ez, baina, bestela, uneko 80 tipo hau erotuta dago. Bai, eta pixkat erotuta dago. Baina, zuek, esan nahi zut, zuek eskalatzailean, zuek ere beldurra hori, igual ez zain besteraino, ez dakazute garatu, baina, badaukazute ere, bai, ez? Bai, eta barrutik badakigu 1000 faktore darela jausteko, eta asko ez da ere zure esku. Batzutan igual heldutasaren arroka hori jauz itxen, apurtu itxen da paretatik eta jauz itxen za. Orduan, lare 1000 gauza aldiela gaizki jun pareta bat igotzen zarenean. Horregaitxik soka gabe ikusten dagoenean hori jonol eskalatzen, flipau itxen do pixkat esaten do. Hau, tipo hau ez dago oso ondo. Zuk ezagutzen ezu? Ez, Amerikarra da, eta ez nahi sekula berakin egon. Baina hori, azkenian, naiz eta zuk gauza danak ondoen, alda eurixa hasi, alda paretia jauzi, o gainetik zehose jauzi, eta... Txiki, bai. 1000 faktore dare, gaizki aldienagetara. Horregaitxik, itxen da bena, bastante... Ez zaitugu ikusiko hemen arautzen hola solo bat iten zuen. Keba. Neri eskala disfrutatzen jarraitzia nahi dut. Gaur egungo kirola, Mikel, eta orokorra. Kirola frustrazioak, eskaladan ere frustraziotikan asko dago, ez? Jende asko ikusten duzu frustratuta? Bueno, a ber... Emaitza frustratuta, aleginangatik frustratuta, hainbeste denbora hartu emaitzik ez ateratzea, nola dago eskalatzaileen burua nola dago? A ber, nik uste eskalak baino, goimaiako kirolak, kirola oso gogorra da. Azkenian ordu asko sartzen ditugu entrenatzen. Berriro esan dugu bezala, ordu asko etxetik kanpo. Ordu asko entrenatzen, ez da erresa, oso zaila da.
Gauza asko ezin ditugu egin, entrenatzen garelako. Elikadura be, asko zaindu bihou, gero ondo goteko fizikoki. Azkenian, pribatzen ga 1000 gauzetaz, errendimentu ona aukitzeko, eta egun baten minutu hortan fuerte goteko, eta 4 minutuko pareta baten plasmatzen da urte oso baten entrenamendua o bizitza oso baten entrenamentuak, eta milaka eta milaka ordu horrek. Pero askotan gauzak ez doiaz ondo, eta patinatzen jatzu eskutxo bat naiz eta kantzauta ez egon, o edozer, eta Joko Olimpikotan adibidez, 4 urtetako entrenamentuak 2 minututan zegoan alaporra. Orduan, goi mailako kirola orokorrean nik uste oso gogorra da. Eta gainera, ondo itxemozu, zuk indozu ondo, baina gaizki itxemozu, zuk indozu gaizki bai, orduan pixu gana zure gainera dator, ez dakit, igual futbolian, Zuen kirola gaina individuala da, oso individuala da, ez, Mikel? Bai. Gero bai, mugiluko zeate, selekzioka, baina, bueno, zuk ez dazkazu futbolean bezala atzean 4 edo 5, ez? Zure bizkarra zainduko dutenak edo, ez? Bueno, eta gaizki juten bada, danoi jun jatzu gaizki, eta ez dakit, pixka batera errezaua da eramatian ikuste. Azkenean, karkako kirolak, nik uste, alderdi mentalian, pixkat, igual gogorrauak die, eta gisa esan da, goi mailako kirola oso gogorra da. Neri pasau jat, eta danoi pasau jau, gauzak ondo doia zenian oso politxa da, baina gauza gaizki doia zenian oso gogorra da. Gogorra bai, baina osasuntxua? Orokorrian goi mailako kirola ez da bape osasuntxua, ez fizikoki, ez mentalki. Azkenian, adibidez, eskalatzeko normalian, pixuak asko igertzen da pixua, eta, Ezagutu ditugu kasu asko, ez? Kasu asko dare, Anemian eroritako jendea, gaixo bukatu duna, azkenean zure pixua altxatzen dezulako, ez? Bai, eta osasuna eta goi mailako kirola nik uste ez doia zela bat eskutik. Kirola eta osasuna bai, baina goi mailako rendimentu hori ez da osasuntxoa, eta askotan gorputzan dako, baina batez be buruan dako. Eskalan jende asko dabil tope txapelketekin, baina gero erreitzen die, eta buruak esaten dago onaino. Eta surfian hasten die, o beste edozer kirolitzen, eskala lagatzen dozunean astetxo bat eskalatzen, ja asko igertzen da, gorputzak asko igertzen da, eta asko kostatzen da. Fizikoak eta pixuak eta indarrak eta pixua onditxa dauka, eta orduan egunero ibilibia entrenatzen. Mediku gisa, asko arduratzen zaitu horrek, Mikel, esanet, kirolariek hemendik gaur egungo kirola, ez? Badakigu, presioa dago, medioak daude, sare sozialak, dena horti doan hortan, ez? Hemendiko 20 urtera kirolarien nola bukatuko duten? Zer pentsatu ematen dizu? Bai. Azkenian, hori ikusten ditut, gaztetxoak 15 urtekin, nutrizionista, psikologo, ez dut esan nahi gaizki dagoela, baina nik uste profesionaltasun puntu honek, gauza be alde batetik zaildu itzen ditxula, eta presio psikologikoa gero ez da onditxagoa dela. Eta hori, sare sozialek eta jendean aurrian itzen dien gauzak, eta nik uste ez dela asko laguntzen. Eta niri pena ematen dozta askotan, batez be gaztetxuak, Ze askotan... Gaztetxuak, Mikel, emateu da azkazula berroita. Baina ni Espainiako txapelketean sarrena naiz, Bueno, sarrena ez, baina hasten daren gaztiak, gero ez da profesionalizautagoa dago dana, eta nik uste importantiena gaztia zanean disfrutatzia dela, ondo pasatzia eskalatzen, eta holan engantzatzen za eskaladara, eta ez presiñoekin hau entreno hau inbiozu, txapelketa hau, bueno, ez dakit, tema nahiko zaila da,
nik uste kiroldanetan garrantzitsuena ondo pasatzia, lagunekin eitxia eta disfrutatzia dara. Azkenean motivazio hori hor tope egoteko eta burua dana da. Bueno, buruko arazoengatik, Mikel, zuk Euskal Selekzionari igual dozena bat urte, bai, gutxi gora ere, emango dituzu hortikan, ez? Espainiko selekzioak inebilizea, urte askotan, ez dakit zenbat eskalatzailea ikusiko zenitun, zure inguruan, ez, ibilianak urte askotan. Hautsitako jostailu asko topatu dituzu? Bai, askotan hautsitako jostailuak, esan duten bezala jendia erreitzen da. Askotan gurasuak eskalatzailea die, gurasuak selekzioko entrenadoria da, ez dakize. Eta oso goiz hasten di eskalatzen, eta oso goiz, hauen biozu, txapelketa irabazi biozu, eta jendia erreitzen da. Azkenian, esan dugun bezala, gauza asko ezin dituzu behin entrenatzen zarelako, zainduen bihasa, eta hori pertsonen dako oso gogorra da. Nik askotan, juten izanean, kirol ikustea edo ez, bakizte pasatzen zaiten burutikan, aterako nituzkela, gradatatik handoena guraso guztiak. Bueno, batzutan ondo etorriko zen, Nik usteet, askoz kirolari hobeak ateoko ligera. Bueno, a ver, hauek ez dakizen nolako gurasoak izango zen, baina orokortzia gu bezalako gurasoekin, gaur egungo baina gurasoekin, ni batzutan lotxa pasatzen dut. Bai, gertatu zait, gun ikustea edo hilo, futbolean edo, eta ikustea, baina hauek, atera egin behar dien mendikan. Zuri gertatu zaizu hori, Mikel? Futboleko partiduak ez gertatu zaizu txapelke batzutan, eskalada gaina oso selektiboa da, esan egin, oso transmisioko gauza bada. Ez da eskia bezala. Eskiatzeko normalean gurasoak izan dira eta gero transmisioa dago, futbolea eozin juten da. Eskaladan ere bai, zuk aipatu ez, asko dira hautatzaileen semea, prestatzaileenak, edo inguruko jendea dago beti, ez? Askotan pasatzea izuzuk sentitzea uzolo hotxa? Ikustea, joder. Ez. Bueno, eskalada munduan ikuste alde hortatik nahiko errespetua eta balore horrek transmititzen diela, eta oso politxa dela, baina beti dago... Impresentable bat beti dago. Portzentai txiki bat. Eskaladan bai, ez? Bai. Igual eskaladoriak izan dakuak, eta nahi debela, eren semiak itxia, igual berak ez da benain gaztetan, baina... Hor bai daudela frustratu, Batzu, bai. Baina, portzentai txiki bada, eta nik uste eskalada oso kirol politxa dela, eta beste kirola bezala, gaztiak eskalatzen hastia ikustia, niri, ez dakit, asko betetzen dozta, eta asko gustatzen jat gaztetxuak, eta batez bergadako gaztetxuak eskalatzen hastia. Karo, hemengo hauek, Mikel, asko bilobak eta zaintzen pasako dute ordu asko, pentsatzen dut, ez? Hemendik aterako ere bai, eta igual ikastora matea junberko dute, baten jasotzea ez, baina hauek orokorrean ordu asko dituzte libre, ez? Goizean jungo dira gaina kiroldegia, gero spinning ingo dute, jungo dira taitxira asko, atxalden, kafetxo bat hartu tarten daula, ez baino, zurea, egunerako entrenamentua eta nolakoa da. Guazen, aste bat hartzea, gutxi gorera, Miguel. Aipatu ezu, lehen kanpoan aipatu ezu, hemendik gutxira munduko txapelketak hasiko zehala, ez? Txinakoa atzean utzi dugu, baina aipatu ezu, Pragara zoazela, hemendik egun batzutara. Gutxi gara, aste hau nola dakazuzuk planteatuta? Bueno, aste hau desberdina da, ze bergarako jaixa di. Bueno, aurreko astean Mikel nola egin zenut? Ez, astelenetik ostira dela. Ez, a ber, justo oine hona izurte eta erdi Bartzelonan bizitzen, eta pixka desberdina zen, baina hori nahola hori urrengo urteko mirra preparatzen eta aldi berian munduko kopako txapelketak preparatzen eta menditxean eskalatzen, ez dakit, saiatzen naiz pixkat rutina gustatzen jat, egitzen esan da. Eta goizak aprobetxatzen dut ikasteko, aldoten guztia, zazpiretatik ordu bisak arte edo, gero, esan duten bezala, maman etxera egun bazkaltzera egunen bat, eta bestela gurasoekin eta nahiakin bazkaldu, eta atzaldian
ordu asko eskalatzen mota. Bai. Albot, egualdixa, bueno, oin egualdi hona dago, baina egualdixa lagatzen mozku mendira irten, ze hori, lehen esan duten bezala daukat buruan atxarteko proiektu bat, pareta oso zail bat, eta, bueno, tartekatzen dut pareta hortan, progreso pixkat itxian, munduko kopara bideratutako entrenamentuekin. Orduan, hastian 5-6 egun eskalau, eta 5-6 egun ikasi, eta... Ez dago eskantzurik, eskalatzen eratek ez dauka eskantzurik, ez? Egisa esan da kirol oso sakrifikaua ez dakit. Ez daukat idaik beste kiroletan zela doian asuntua, baina ez dakit, surfistak ikusten ditut eta 3 egun egoten badie surfain gabe, lasai dare. Ni 3 egun egoten banaiz eskalau gabe, ja burua hor, ja geixegi da, horrengo egunean gaizki bilibilatza, bai. Ezkenean lagatzen bozu pixkat, gorputzak, Oso obsesiboa da, ez, Mikel, ez? Eskaladak obsesiotik asko dauka, ez? Ziurrenik izango da, obsesio gehien dituen kirola. Izan lehik, ez? Igual, ez bakarrik goi mailako errendimentuan eta txapelketetan eta hola, eguneroko, ez dakit, edozein eskalatzaile alda egon pixkat obsesionauta eta oso motibauta proiektuekin, ze arrokan nahi dauin bide bat, berdin da ze gradutakoa. Eta orduan hori dauka buruan eta top entrenatzen hortarako zaintzen, osea, obsesio nivel puntu hori ez da bakarrik en los pros, osea, danok orokor bada, ez? Oso orokorra da, eta hori da nik uste eskadan puntuik flojuena. Beste dana oso politxa da, baina oso obsesiboa da, eta motibauta zarenian ondo, baina motivazioa pixka jaisten danean, hori asko igartzen da, bai. Horregatik daude beste psikologo, eskaladaren munduan? Nik uste baiet, bai. Osea, orokorrian eskaladan psikologoak ez bilur hori gainditzeko herramienta bat, baizik eta egunerokotasun eta obsesio puntu hori, o motivazio hori, arazo mental horrek, ez, eruateko dare bideratuta eta esain beste bildur hori gainditzeko. Belaunaldi inguruko hemen dauden gehienak, Mikel, eran dela, ez dakit, 50 urte edo, ez? Esan izan balie, Mikel Ignazi Sorok psikologoaren gara joan da, ez? Bakize pentsatuko loeken denak, Mikel erotuta dago. Garai baten pentsatzalako, ez? Gaur egun, ez dakizuk psikologorik, noiz baita erabili ezu? Bai. Oin justu ez daukat, baina urte askotan euki du psikologoa, eta, deitzen dutze psikologo deportibo, baina azkenian, aparte deportibo, superpertsonalki ez pasare ondo, deportiboki, bez. Baina... Guazen esplikatzea, Mikel, hauei, zertako joaten da kirolari bat psikologoaren gana, ez? Suposatzen da, kirola egiten degula, ondo pasatzeko, sasoian egoteko, dena onurak dituela, ez? Eta beste alde batetik, ate bat jotzen, psikologo baten konsultara joateko. Claro. Osea, daude antagonikoa dira hoik, ez? Bai. Sartzen zanean bukle hortan, ez? Proiektu hau daukat, o hau nahi dotin, o jartzen dituzu espektatiba batzuk, eta ez badituzu betetzen, hartzen sartzen bukle negatibo baten. Eta azkenean ikuste dana espektatiben asuntoa dela, eta horra esanian heltzen, dudak azten die, zertarako entrenatzen dut hainbeste, zertarako tal, eta hori, la linea floja esa, marra hori oso fina da, eta askotan beste kaldera pasatzen za, eta psikologo baten laguntzakin, altza pixkat buelta, gutxienez ematen dutzu erraminta batzuk, egunerokotasun hori hobeto eruateko. Zuk batzea, Mikel, lehen bizikoz joan zinean psikologo batena? Oindala urtiak izan ziren, Bai, suertia okina ban, hemen Euskal Herriko basket teamen eskutik, medikuak, psikologuak, fisioak, eta laguntza asko ematen dauzkue kirolarisei, eta horrekin, psikologoa, bai. Eta nik uste kirolian, eta edozein pertsonak, naiz eta
gaizki ez egon, psikologo batek lagundu aldotzala. Eta hori, kontzeptu aldaketa hori, Claro, gaur egun... zaila da, igual ulertzia, eta jendeak, esaten jatzunean psikologoia psikologora soia zela, igual pentsatzen debe, igual ez dago ondo, tal, baina, bueno. Beti pentsatzen dugu gabeziren bat izango dula, ez? Hori da, baina... Nunbaitetik faiatuko du, ez? Aurreneko gauza da, ez da laguntza bezala ikusten, ez? Da zerbait negatiboa bezala. Igual faiatzen dozu bai, baina gauza asko aldotzu erakutzi, aportau, eta nik adibidez, igual txapelketa gunean, nerviosismo puntu hori zela kudeatu, bueno, ematen dutzu erraminta batzuk, daukasun fisiko eta entreno horreganak momentu baten eta egun konkretu baten txapelketan zure euneko una emateko. Zuen kasuan gaina, ezin dago hobeto etorri, ez, Mikel? Ez erortzeko. Ez erortzeko, bai. Zure esperientziagatik, Mikel, urte hauetan guztietan izandako esperientziagatik, zenbat lagundu dizu psikologoan paper horrek? Ondoan izatea, bueno, momentu bat zehaz batzutan badakizula hor dagoela, ez? Gero zuk erabiliko duzu edo, ez? Baina, egin beharko bat zendu taula bat, ez? Batetik 10 zenbateko laguntza izan duzu, alde hortatik? Ez dakit, a ber, azkenian numeroa jartzia zaila da, eta buruan dako psikologoak asko lagundu aldotzu, baina ez dakit, familiak esaten dutzunak askotan igual gehiago laguntzen dutzu. O naiz eta 1000 gauza esan psikologoak gero zuk espozu buruan klik hori ditzen, gauzak ez dio betzen. Orduan ez dakit, zaila da, baina nik uste dutena eta konfiatzen dutena da pertsonalmente ondo egon bizala, kirolian ondo egoteko. Ondo egoteko, ez? Bai. Zu txapelketa bat izan duzu, Mikel, egun txar bat eduki duzu igual, ez? Espero zenun ondo jutea, gaizki etorria. Etxera itzultze zenean, zein gana jotzen duzu? Amonaren gana? Amona ez dizkazu pena kontatuko, ez? Ez que Amone gauza onak bakarrik. Guraso egin ditzeita gustatzen zu, anaiarekin, Gurasoak eta anaiak, bai. Eta, bueno, neska laguna asko laguntzen dozta. Baina, bai, azkenian... Zorrotza dia, holakotan, Mikel edo... Ez que ba. Si erek nahi debena da, zu posik egotia. Ondo egotia, ez? Ez da gutxi, ez? Bai. Erak posi dare, ni posi banago, eta... Osea, ez tebe nahi, nerik suerte handixa aukidot, nire gurasua betidanik gauza onak bakarrik eman doztela. Eta ez tiela izan eskaladore frustragoek, de hecho ez tie eskalaboriak, orduan ez que les da igual, que... Bueno, Olimpiar jaukoak, Mikel, sartu zian ja, ez, Olimpiadatan, eskalada sartu zen Olimpiar jokotan, Parisen izan zian. Zu zertze aldekoa, aldekoa izango zehazetik, ibilizea hor, entrenatzen ez, joko Olimpiado. Baina badaude bi korronte ez, eskalatzaileen arten, batzuk oso aurkakoa dianak ez, esaten dutenak, bueno, eskalada eta kirol olimpikoetako eskalada eta eskalada ez direla bat. Zuhor nunko katzea? A ber, zaila da. Nik uste eskalada, dauzkala bere alde honak eta alde esainonak. Azkenian, olimpikoa danetik, gero ez da jende gehiago eskalatzen dago. Eta niri horrek, ez dakit gustatzen jat, jendeak eskalatzia eta hain politxean kirolau ezagutzia, ez? Eta, palo bueno y palo malo, olimpiadek hori ekarri dabe, gero ez da jende gehiago eskalatziak. Eta gero jendeai, igual ez jako asko gustau, gero ez da jende gehiago doia mendira bai, eta lehen zuzen den lasai paretan eta eskalatzen, eta bain igual jende gehiago dago pareta hortan, eta jende gehiago bertetzen da eskalatzera. Eta hainbeste jende dago, nik suerti aukidot, hemen bai Bergaran eta bai Euskal Herrixan eskalada kultura oso ona eta zabala eukidogula, eta eukidotela jendeak, adibidez Josean Mulas, txikitatik eskaladako baloriak, mendixa errespetatzen, albokoa errespetatzen, eta zela konportau eta zela bizi eskalada mundu hori erakutsi doztenak. Baina oin, hainbeste jende dago eskalatzen, danok ez daukela bere, ez dakit,
mundu hori erakusteko norbait onduan. Eta jende asko irtetzen da mendira, rokodromola oian bezala. Altaboza jartzen da, mendixan. Errespetu gutxiko jendea. Bai, eta orduan hori, a los de la old school, ez? Betidanik ibilienak eskalatzen eta mendixan, esaten da, kauen joz. Sarretu egiten dira. Sarretu egiten dira, bai, eta normala da, azken nian, gure kirola hori asko mendixan egiten da, eta hori errespetau bila da, eta saiatu biga, kaka ez lagatzen mendixan, eta alba da, Gizatasunez jokatzen, ez? Hori da. Eta, karo, gero gazte asko hasi eskalatzen, como el que va al gimnasio. Eta pentsatzen da berdina gala, eta gero irtetzen dira mendira, eta igual ez tebe hainbeste respetatzen inguru... Baloreen transmisioi etzaila itxiez. Baina eski normala da, oin jende asko eskalatzen dago, eta espaduke kontzientzia hori, irtetzen die, hori, como el que va al gimnasio. Eta ikuste dozu jendia mendixan, liando la parda, dices, a ver, mendixan zarela, ez dakit, errespeta hori pixkat, ez da, zare kalian. Eta hori da nik uste, indabenak jendia egotia pixkat, olimpiaden kontra, edo... Beste alde negatibo hori topatzen. Bai, eta horregaitxik, nik uste, urte asko goianak ez eskalatzen, saiatu bigala jende berri honei, holako balore horiek transmititzen, eta pixkat erakusten, dana delakoa. Old school, aipatu duzu noi, Mikel ez, garai bateko eskola zaharra biez. Ulertzen dituzu horiek, Mikel? Esanet, beti arrokan eskalatzen ibilian jendeaz, rokodromak azkeneko 15 urtetako kontu badelako, ez, gehien bat, hain aurka egotea, oso kritiko dira gaina, ez? Ez da, zure adibidea da, justu erdibidean zaudena, ez? Claro. 12 urtetatik arrokan pasa dizu, baina 12 urtetatik lehiatzen ebai, ez? Oandikan jarraitzen duzu gaina bietan, ez? Osea, badaukazu iritzi bat sakona, horrein inguruan, ez? Baina hain kritiko izatea, ez du ezertako bali olimpikoa izateak, azkenen horrek eskaladatik ez dauka, ez? Ulertzen dituzuek? Alde batetik, ulertzen ditut, nik uste eskaladoriak privilegiau batzu gala, askotan gare eskalatzen dugu leku batzutan, inobez ezin dana heldu horra. Eta hor sentitzen dozun lasaitasuna. Beldurran alderantzizko hori, lehen esan duguna, placer hori lasaitasuna behiratzen dozu inguruan, eta ez dago inobez. Ikusten dozu hor lurra, super urri. Ez dakit, sentsazio hori oso politxa, eta nik uste eskaladoria privilegiau batzu gala, eta orduan ulertzen dut, jende horrei ez itxia grazia, pixkat hori apurtzia. Baina nik uste oso kritikoa izatea ez dala, ez dago ondo, zuk suertia aukidozu eta egonza 30 urte eskalatzen superlasai paleta baten, baina... Hori bukatu da, ja. Oin dala 50 urte jaio biharrean, oin jaiotzen basa, ez daukazu, ez dozukiko aukera hori, eta ezin dozu hori bilatzen dabizena kritika, ez? Eguneratu inberda. Eguneratu inberda, hori da. Eta askotan, igual kritikatzen debenak, txapelketak eta olimpiadak, eta aldie olako jendia nik uste. Eta igual erek ez tebeuki aukera txapelketan egoteko, eta posizio erresa da, zu eskaladore dela old school, posizionatzia txapelketen kontra. Baina igual ez tozulauko aukera hori, ez tozuki aukera hori txapelketa bizitzeko. Jantziago behar dula, ez? Biak probatu behar diala, eta gero hortik ikusi behar dela, ez? Kau, Mikel, zuek, hasi zinatenen, izan zenuten patxi usobiegaren itzal bat, ez? Zure kasua bintzat oso 15 urtetatik ja eneko karretero, ere bai, biak ez, eneko gaina itare eskalazaila, ama ere bai. Itzal hori sentitu izan dezue? Jende guztiak espero zuen, zuek izango zinatela horrengo patxi usobiega, ez? Munduko txapeldun izan dakoa, ez da zuek sentitu izan dezue, itzal hori? Lehen esan dutena, gu
eskaladoria eta naiz eta itzala sentidu baino, nik uste erabatian, igual argisa sentidu gula, ja zeukagun bidia zabalduta, Euskal Herrian suerte handitza daukagu, hori, eskalada kultura, eskalada eta mendiko kultura beti nik euki dugula oso ona. Eta, patxi baino lehenago eskaladore asko zeren, gero patxi zeuan, eta 1000 eskaladore oso onak euki ditugu Euskal Herrian, eta ere esker euki dugu bideo hori zabalik, euki ditugu 1000 pareta zail eskalatzeko aukera, eta 1000 laguntza bai. Eta nik uste guk ez dugula sentidu inolako presiñoek, patxi, eske patxi munduko txapel, Zu gaina patxi entrenatzaile ere izan zen, no? Bai, entrenatzailea eta oso laguna, eta ordu asko pasatu berakin, eskalatzen, eta ikasten berakin. Zirikatzailea da gaina patxi, pentsatzet, esango ez izula paretetan da ez, Mikel. Esto ibatu da. No llegas, no llegas, Ez, baina azkenean, munduko txapelduna izateko, euneko unian egon biza, horrekin, hortara eta hortarako bizi. Eta patxi da lehenengua, esaten doztana neri, berak ez tabela nahi hori niretako. Berak nahi xau da bela munduko txapelduna ez izan, eta eskadaz disfrutatzia, berakin zegana baino. Berak prozesu bat pasazun dena. Berak pasazitxun urte asko, eta munduko txapelduna izan zen, baina hortara heltzeko utzita ere, bai? Utzitako danak, berak zabal, lase esaten doztan eri, berak ez tabela nahi ez hori niretako, ez bere enmiendako. Orduan, dana dauzka bere gauza honak eta gauza esan honak. Eta azkenian, eskaladaz disfrutatzia da nik uste importantiena. Eta askotan, munduko txapelduna izateko, disfrute hori alde batera da hoia da, hori eta beste 1000 disfrute, egun baterako eta momentu baterako. Orduan, hor ja bakoitzak berak barruan daukan motivazioa eta bere bizitzakin zena da benein, ez, baina... Lehen aipatu dituzu herriko festak, Mikel. Askotan tokatu zaizu herriko festak galtzea? Bai, azkenengo urtetan asko, bisa zan da. Suerte txarrez, justo maiatza bukaeran izaten die, maiatza bukaeran o ekaina zieran. Egutegi egiteun kabroien bat badago horrez? Bai. Eta azkenengo 6 urtetan beti azterketa finalak, gero ekainan lehenengo hastia normalian hasten ginen munduko kopakin o txapelketekin, eta azkenengo 8 urtetan, ez dakit, 2-3 urte gonaiz bakarrik. Aurten bai. Eta aurten egon naiz, así que aprobetxa bimeako. Oker xamarrik uste bat zuere abixau, Etxera bidali. Mikel, urte guzti hauek aipaduta, izan dezuzuk sensazioa urte askotan, guardaz zeanean, tokatzen zaizu ez dakit, izurruken, txapelketa batean, eta herriko festadianean hemen, sensazio hori eukidezu, kuadrilako guzti egongo dira, parranda bat egiten, edo ez, adin mugagatik egin bat, 18, 19, 20, orain arte, zoen dikan, sensazio hori pentsatzea, ni gauz asko galtzen ere egin naiz. Bai, askotan. Bai, askotan pentsau dut hori eta pentsatzen dut. Azkenian asko gustatzen jat eskalatzia eta bakit aurrera begira, ez dakizela esan, baina aurrera begira ondo ditzen nabilela, noizian behin juerga batzuk galdu eta pixkat denpora hori inbertitzen, ez? Baina hor momentuan, eta batez be igual txapelketa bat gaizki doianian, eta bakizula bergaran, naiz, eta ez izan jaixak, plan on badagonian, o buruan zerbait daukasunean, eta ezin zan egon txapelketa baten zarelako, o entrenatzen zarela, hori bai dara txarra, entrenatzen egon, o ikasten egon, eta etxean egon, bai, eta azkenian askotan planteatzen zaber pena merezi daben esfortzu honedanak, eta pena merezi daben hainbeste denpora sartzia entrenatzen, eskalatzen, eta askotan, hori, buruan daukazu run hori. Bai, azkenian, bai, ni eskaladore profesionala, o lo que sea naiz, baina bergarako gazte bat gehiago naiz, eta niri lanoi bezala lagunekin egotia eta ondo pasatzia asko gustatzen jat, eta nik uste nire esentzia dela bai. Orduan hori alde batera lagatzia askotan ez da erreza. Eta gaur egun, nola dago balantza hori?
Ba, gaur egun geroz eta parekatu hau dago, balantza, nik uste. Ose, ja, ba, bueno, urte asko txapelketa munduan, eta hori, ba, bueno, azten zoiaz, ez? Eta, esan dozun bezala, ba, ja, traumatologoa izatea nahi dut, ja, pixkat poliki-poliki asentatzen hau denpora gehiago Bergaran, eta nik uste, ba, txapelketa mundu hau poliki-poliki, ba, igual alde batera lagatzeko, osea, aurten ondia munduko kopa daukat, Europako txapelketa, mila gauza, baina nik uste, ba, poliki-poliki, ba, bueno, bizitzako motivazioak ba, aldatzen doia zela, eta momentua disfrutau dela, eta ez dakit, txapelketa balagatzen dutenean, beste gauza batera tope jarraitzukot, eta hori, sin más. Bueno, Olimpiadatara itzulita, Mikel, kanpoan iziten egon ez? Pasaiz urte bete Bartzelonan pixkat enfokauta azkeneko Olimpiar jokoetarako ere bai, ez? Hor, karo, urrungoak hemen bi urtera daude. Los Angelesen bota izut kanpoan ez. Eta hori nola dago, ez? Azkeniko saiakera bat egin duzu, ikustez egiteko moduan, izango juzu 28 urte, garai ona da, ez, Mikel? Azkeneko saiakera bat bai edo hor guandikan zalantzan dugu? Bueno, aurreko urtean Bartzelona jo nintzen, nan errendimendu altuko zentro batera, bizitzera, beste 1000 kirolarisekin, ba, atletismokuak egerit, bueno, kirolari asko genden, danok hor, ba, residentzia baten bizitzen, zeukagun, gozaritxa, faritxa, dana tipo hotel bat, eta... Profesional baten, egunerokotasun bat, ez? Entrenatzeko hor bai zeuzkagula instalazio oso onak, eta, ba, ez dakit, jutia desidu neban, ba, karreria bukatu nebanian, ze azkenian lehen esan duguna, ez? Ba, txapelketak, universidadia, 1000 gauzakin, ba, sentitzen eban, ba, igual eskaladan ez nebala euneko unian enfokauta, eta ez neban nahi geratu como... Arantza horrekin, ez? Arantza horrekin, ez? Con la espinita de, jode, igual euneko unian eskaladan enfokatzen banintzen ze gertauko zan, nora fizikamente, nora alko nintzen heldu, o zein alko neban. Eta horregaitxik, ba, karreria bukatu nebanian, esan hemenga ba. Ara jungo naiz, ze, bueno, aukera hori eman dozte, han egoteko, beka batekin, eta ez dakize, baina, bueno, entrenatzeko eta munduko kopa ondo preparatzeko, eta ara jun nintzen, posposik, baina ez neban urte terdi bez aguantaban, ze azkenian, ba, bueno, kanpotik igual askotan oso politxa ematen dago, ba, eskala hori profesionala da, zure lana ze, entrenatzera jutia, eskalatzera jutia, gustatzen jatzuna da, ja, baina ez da erreza, gauza, bueno, 1000 gauza dara atzetik, ez, eta goizian ez natu. Entrenatzera jun lau ordu. Automatikoki egin behar da, nahi, bai, lau ordu. Gero, baskaldu, deskantzau, eta atzaldia berriro entrenau, eta hori egunero. Ezin dituzu beste 1000 gauza, nire guanan, eta deskantzo gunak esaten eban, saldotin nik hemen Bartzelonan, niri irixak ez jat gustatzen irixan egotia, hemen dira juteko dana oso urrin dago, eta gainera neukan beka gaitxik hor bai ez ostela lagatzen hastian zihar mendira juten o nahi nabena egiten. Neuan, azkenian, ba, eskalabore profesional bezala, ba, azten aste azken ostegun zapatu domeka, ba, entrenatzen eta hortarako bideratuta. Eta erik esaten eban, jode, zapatua da, entrenatu dut 8 ordu, da nago hemen ja gela baten, 8retan, ez, ja, lotara juteko, ze azkenian deskantzatzea oso importantia da. Bueno, Mikel, alare, nire esan dute residentzia egiten da parranda joera, eta bada hola. Ke ba, hori da telebistan abertzen da la serie esa, ke hostia, es un... Ke ba, dana bie unos zetas. Entrenau eta lotara, eta nik esaten da, jode, beste zeo zehaldo gehi, me ba, ez dakik kalera irten o korrika itxera joan, ke ba. Denan barruan bukatzen da, Mikel, hasita bukatuan egiten da. Bai, hori pelikuletan ikusten da. A ber, azkenean gaztiak eta holan, ba, bueno, pixka bat, gaztetxo zanean, ba, mundua ikusteko asko ligatzen dala eta hori. bai, ez, hori esan diate. Hori, baina esaten dutena gaztiak. Guia, osea, hangare entrenatzeko eta euneko unian hortara egoteko. Ez que ez dauko beste, osea, hortarako gare, ez gare pa hacer el tonto. Ez dakit zela esan. Bare gaztetxua, ba, 15, 16, 18 urteekin, ba, darela entrenatzen klasera hor juten die bai, eta, bueno, dauke bere mundu hori. Beste fase bat. Baina nila beste fase baten egon. Bai. Orduan,
Jo, azkenian dana ez da inpolitxa, beti, ez? Eta, ikusi neban, igual goi mailako errendimentu zentro hortan egotia, esala neri betetzen doztanak. Eta munduko txapelduna izateko han egon behar banaiz, ez dakizen bat urte, entrenatzen, nik ez dut nahi munduko txapelduna izan. Gaztek esateko bezala ez izu rentatzen, ez? No me renta. Ez, nahi xau dut. Hori, eskala, azkenian, eskala ez disfrutau. Eta etxian naiz eta instalazio askoz txarragoak eukiz, hemen daukaguna, entrenatzen dut, oinatien entrenatzen dut, zu bilagan. O bergalako rokodosma, osea, goimaiako kirolari batek ezin dagoelako leku baten entrenau. Ikusten duzu Austriako ekipua, Frantziako ekipuak, eta beste baliabide batzuk, beste ze batzuk. Bai, osea, egunero ekipa horiekin, ekipo oso handi batekin atzetik, entrenatzen debe selekzio dana batera, azkenian, albokuak bakarrik entrenatzia, bultzatu egiten du. kakao da, bai. Ekipo batekin entrenatzia, azkenian hori, bata bestiai bultzatzen zate, eta askoz gehiago hobetzen da. Baina hori, nahi neban probau, haberse izan profesionaltasun hori mundu hori, eta bueno, nik ikusi dut, ez dala nik nahi dutena niretzako. Ez dala urrea dena, ez? Ez, hori, dana ez da urria, eta hori, nahi dutela naiz eta hemen instalazio txarragoekin entrenau, rokorumoan egon kuadriakoekin, kuadriakoekin eskalau, motibau, eta azkenian, aurten buelta hona izenetik, eskala dana hobeto junjat. Igual, aurreko urteko entrenuak eta laguntzen dugu bai, hori argi dago. Baina, han, Bartzelona neuanian, buruaz neukan eukibiasan tokixan, eta nahiz eta fizikamente inoiz baino hobeto egon, nire bizitzako txapelketaik txarrenak egin mendixan bez negan gauza asko egiten, ze neukan hori, run hori buruan denpora guztian, ze egiten dondik hemen eta ez bergaran. Eta festetan. Bueno, ez festetan, gero ez dago gutxia urtetzen, baina ez dakit. Bihotza beteta ukitzia oso garrantzitsua da, eta lehen esan duten bezala, hori gero eskalan ikusten da. Osea, buelta honintzen abenduan, eta hemen 20 egun egon da gero, eineban nire bizitzako biderik zaien. Gara batzazu 6 hilabete potenteak. Bai, eta azkenengo hilabetiak oso ondo jundie, eta inoiz baino hobeto nago eskalatzen, eta inoiz baino, osea, han baino askoz be posizio, eta, bueno, bizitzaz disfrutatzen, ez dakit. Nik kirolari asko elkarrizketa joz, Mikel, eta zuk kontatu ezun kasu hau, ez? Kanpora jun, probatu, generala izaten da, kirol olimpikoa direlako, ez? Biderauta delako, edo Madride da, edo Bartzelona da, ez? Batzuk ezagutu ditu zure kasuistika berdinarekin, ez? Joan, urtebete pasa, emaitzak hobetu ez, eta itzultzean berriro hobetu ez. Izan lehike Euskaldunak herriminare badukagula? Hombre, bai. Zu, Bartzelonan zeundenean handa, atxaldeko 8 Eta asko botatzen dituen faltan amonan kroketak edo tortilla patatas. Bai, dana. Bai, asko. Ez dakit guk. Onerako, txarrerako, onerako seguro. Baina nik uste hemen Euskal Herrian dauko egun kultura, ez? Eta familixakin dauko harremana kuadriakoekin, kalera irten, jendeakin egon, ondo jaan dana, hemen daukaguna nik uste beste leku askotan ez daukela, eta guk suerte handia dauko horrekin. Eta, klaro, hori bizi izan dugunak, gero juten za beste leku batera ez dagoela hori, eta bestientzako igual zapatu baten, o aste azken baten... Normala dena, ez? Normala da, ez itxia zebe, eta lasai egotia etxian telebista ikusten, eta nik hori ezin dute. Dago paretak iotzen. Bai, orduan, bueno, kirolari bezala txarrerako, baina bizitzan onerako, hemen daukaguna oso politxa da, eta normala iruditzen jat, Euskaldun hori gertatzia. Bai. Ni bakizu pentsatzen den, Mikel, bakotan. Ez dakik ondo zelekutan bizigean, Bai. Gutxi baloratzen dugu. Baina gero irtetzen zanean, konturatzen zago. Bai. Bueno, guk, 4 orduako etorri geha, 4 ordu pasatzea etorri geha, baina, bueno, esan digute, batek Amon edo Aiton lanak egin behar dituzula, eta aurki 11:30 aldeako mutxi beharko ez dutela. Orduan, asko hitzen dugu, baina ez dakit igual, batek esango, ez zer interesatu hitzen dut, eta nik galdetu ingoet. Orduan,
irikita dakazute, batek galdetu nahi bai jozue, eskala gana, parranda asko ititu nahi, galdetu lasai, Mikel? Pasa goin bestela, ez dakiz argazki daren. Gaixo, Unai da Mikel, oso ondo. Mikel, gauzatxo bat, Euskal Herria aipatzen nahi gara, eta Euskal Herria oso leku euritsua da. Bateragarria dia euria eta eskalada. Euri egunetan eskalada egiten duzue. Zer egiten duzue? Hori galdera hona da. Euskal Herrian pareta oso politxak eta oso onak dauzkagu, baina orokorrian neguan askotan Kataluniara jun behar izaten gara eskalatzera, hemengo pareta asko guztitza gare. Baina, bueno, gero beti hauzko kobasuluak o pareta desplomauak, nun, naiz eta urixain aldo eskalau. Gero askotan filtrau itxen da, eta naiz eta direktamente ez busti pareta, filtrazio danak paretara irtetzen die, eta negua gogorra izaten da eskala horien dako. Bendira irtetzeko goguakin, baina gauza asko guztitza, eta hor, con los dientes largos esaten dan bezala, baina bueno. Eta beste gontutxo bat, hor, Barcelonako esperientzia ipatu duzu, Algortan badago zentru bat, basketin, zentru bat, errendimentu altuko euskal kirolarientzako, zer da hori, zer dago hor, eta zer zerbitzu eskaintzen dizue sistema horrek, fundazio horrek ero? Bai, basketin fundazioa da Euskal Herriko kirolarixak laguntzeko fundazio bat, ez? Eta nik suertia aukidot, betidanik, ikusi, justo. Laguntza betidanik lagundu ostela. Baina egitza da, instalazio oso onak dauzkela, medikuak, gimnasioa, eta beste kirol batzuk, beste kirolari askokan entrenatzen dabe. Baina gure kirola hain espezifikoa da, rokodromo bat biha dugula, eta gimnasio baten ez dugu beze behitzen. Eta oingoz ez dago rokodromoik, eta ezin dugu entrenau. Placer bat izango zen, han egotia eta han entrenatzia, baina oingoz ez dago rokodromoa, eta orduan, azkenian guri instalazio horrek ez tozku askorako balio, eta kanpora irtetzen entrenatzea. O Bartzelonara, oin Bartzelonan darelako, baina oin dela urte gutxi jarri de Bartzelonako, lehen Austrian pasatzen ginen hilabetiak, Italian hitz egiten eta dana ikasi ginen, hasik imaginau. Zein da, Mikel, zuk herrialde piloa pasako zen itun, ez dakit kontutan dara matzu, baina zein da eskalatzaile batentzako herrialderik, aipatu dezuna ez, baliabideak kontutan hartuta, eremua, paretak, rokodromoak, aukeran jarriko alizute herrialde bat entrenatzekola, zein aukeratuko zen? A ber, entrenatzeko Japon. Japon edo Frantzia, Frantzia, Austria, azkenian horrek dauzken rokodromuak, baina eske nos dan 1000 vueltas, 15 urte aurrera udoiaz. Eta postu... Guk oin daukaguna hemen, ere oin dala 10-15 urte zeuken, eta horregaitxik gero hori ikusten da, txapelketetan, ez? Beti honenak normalean, japonesak, austriakoak, italianoak die. Azkenian, eskalada munduan, lehena egin apostua, eta... Egin zuten apostua eta jarraipena eman diote. Eta jarraipena, bai. Aipatu dugu, ni bota ere, baina Txinan egoteko aukerarik ez dezute izan, federazioak ez dizutelako ordaintzen, munduko kopara juteko, ez? Bai. Bi eskalatzaile zaudete, eta... Hoi futbolean ezin ezkoa da, ez? Ja, a ber, pena ematen dago, ez? Alberto Ginés olimpiadar jokuak irabazi zitxun, eta claramente berak munduko kopa irabazten dabil, eta claramente berak ordainduta dauka dana. Baina nik adibidez, indala pare bat aste bukara izan zen munduko kopako lehenengo proba Txinan, eta ez naiz jun, ze nik ordaindu behar eban dana. Eta pixkat pena ematen dago, ez dakit, Espainia mailan, Espainiako txapelduna izan da, ez dana ordaindu behar izatia, txapelketetara juten. Baina, Alberto, olimpiak irabazitu denen, Mikel, baziruin lehio bat irikiko zala, ez? Denak esatu zuen, olimpikoa izatea lortua. Bai, eta hori pentsatzen ginen. Gaina, estreinakoz
irabazten du Espainiar batek, ez? Bai. Baina gauzak ez dira aldatu, ez? Ba, egu pentsau ginen, ba, hori, boom mediatiko horrekin, ba, igual diru gehiago sartuko zala federazioan, eta, ba, guri be pixkat, ez, lagunduko zuzkuela pixkat gehiago, baina, keba, isak alrebez izan da. Azkenian, ba... Kontrako efektua bai, ez dakit dirua nola juten dan, eta zein geratzen dan diruakin, baina federazioak ez dauzka mazke pufos, osea, ez dakit zeitzen daben diruakin, zeinak kudeatzen daben hori, baina guri kirolari txoi ez dauzku... Ez da iristen. Ez da iristen eta pena bada. Baina, bueno, gutxienez munduko urrengo laukopak, Europan die, lehenengoa Pragan, gero Innsbrucken, Austrian, gero Chamonix, Frantzian eta Koper, Eslovenian, eta bertara jungo naiz furgonetakin, nik ordaintzen bidaia, baina, bueno, gutxienez gertu gare eta egongo naiz. Así que, bueno, gutxienez, ez dakit, aldogu nahitzen dugu. Baina realitatea hau da, eskaladan realitatea hau da, hemengo abintzat, ez? Bai. Baina, bueno. Bai, Mikel, egunon. Lehen komentau duzu, anaiakin jute zela, opute zinela eskiatzea, baina zure anaia ibai, Espainiako txapelun izan da baita gazte maian. Nola da posible Bergarako familia bateko bi anae pixak izan dagoa txapeluna Espainian? Zein da sekretu? Sekretua ez dakit, hori gurasuen jakingo gabe. Ez, ba, bueno, esaten bezala ez, suerte handi xauki dugu familixatik eta batez be gurasuek, beti nik ere bando eskuela alde batetik bestera, ez? Astebururo jakara, eskiatzera, gero Ibai Gaztia zenetik egon zan 8 urte Sierra Nevadan bizitzen, hango errendimendu altuko zentruan, eta hori, egunero eskiatzen, eta ez dakit, suerti auki dugu, auki ditugun familia eta gurasoekin. Azkenian, ez potzue erek laguntzen, naiz eta oso nahi izan eskiatzen, ez pasa eskiatzera juten, o ez pasa eskalatzera juten, ez sekula ona izango. Nik, okurritu zaituan galdera, Mikel, Bergaran zenbat Espainiko txapeldun daude, kiroletan? Bi anaia bakarrik? Bergaran nahi mucho trote, tu. Suertia, egitza esan da, suertia daukagula Bergaran, kirolari asko gala, eta ez dakit, berriro da, kultura askotan esan dugu, baina kirol kultura hori eta mendiko kultura hori daukagunak, eta ni hori, privilegio bat sentitzen naiz, hemengoa izatea. Genetika ona, ez? Genetika ona, ez dakit. Hemengo aragisa ona izango da. Bai, igual, Mikel, eskalatzaile asko pentsatzen dut mendigo izale ere izango direla. Pero alderantziz, mendigo izale asko eskalatzaile ere bai, ez? Mendi batzutara igotzeko eskalatu garra egoten da, edo bintzat mendi komplikatu batzutara. Zu mendigo izalea izateko gogoa izan duzu, edo bazara, edo mendi inurrete gitar bat bezala? Bai, azkenian mendixaz disfrutatzia da kirol honen esentzia, baina egisa da, hain espezializauta dagola, hain eskala da, ez daukagula igual denpora mendira juteko pasiatzera o goi mendixa itxera. Eta hori pixkat geratzen da bigarren plano baten nik uste txapelketak eta lagatzen dituzunean o eskala deportibuan pixkat lasai xauzarenean horrazten dala bigarren prozesu eta fase hori nun eskala horiak gehiago juten mendira, gauza alpinista gehiago eitzen dien, eta igual eskala deportibo horrek emandako esperientzia horredanakin, alpinismo munduan, base oso ematen dutzu, eta igual fizikua momentu hortan ez da hain importantia, eta bai esperientzia, eta nik uste eskala hori batek fase asko dauzkala, eta normalean txikitan hasten zaba txapelketekin, rokodromoan, gero igual pixka gehiago barrokan, baina deportiba itzen, eta gero igual pixkan dauzixago basanean, eta fizikamente, buruak esaten da benian nahiko, beste aukera hori dagoela, eta jende asko hortik tiratzen da bela, eta niri egisa esan da, inbidixa asko ematen doz, eta jendia, mendira juten dara. Utziko dugu jubilatzea. Baina egisa esan da, behatziko bideak itxeko,
oso sartuta on bizala entrenatzen eta entrenamentu espezifikuekin, eta ez daukazu denpora, igual hilabete juteko Nepalera. Gero bueltatzen za eta no te subes ni a un banco. Leno, galdetu behar nizu, Mikel, zu umetan da, zoitzeta hilotze zinen horitakoa zinen, o? Gurasoek bronkasko bota izan dizkizue, ez hilotzeko horrea, eta betiko gurasoen... Hombre, supongo baiet, ez asko akordatzen, baina bai, txikitatik. A ber, esan dut, 10 urtekin edo hasi nintzela eskalatzen, baina eskalada, paretetan eta txikixagoa ginenian gurasoekin juten ginen pixkat, baina, jo que se, urtean 4 egun, Orduan, bueno, txikitatik. Libre uste zizuen, orduan, ez? Bai. Ez molestatu eta nahikoa, ez? Miguel, ikastaro batzuk ere antolatzen ditugu, ez dakit, preste hongo zinake, guri ikastaro bat eskalatzen preste bat. Negatiko gendia bada, arautzen, edo... Nire ikastolakuekin, Baina, juntak. aukera gara izangoa itea a lo solo, Solo. Ados. Bueno, hortxe gelditzen da. Vale. Igual ja lania nagonia, ze bestela baina ez dauka denpora asko. Bai, galdera gehiago. Egunon. Bueno, kirolari maila altuko azaren aldetik eta traumatologo bidian zaren aldetik galderatxo bat. Eta gaur ikusitzak gaur egungo medizaletasuna eta kompetizio movimendu hori dagoela, egongo alda titanio guztiontzako? Egongo da? Neiko titanioa guztiontzako? Protesizak ipintzeko. Euskal lagunak ingenieruak, así que egingo zehose. Ez, baina gisa da, gero ez da, jende gixau dabil kirola itxen, eta gero ez da, traumatologo gixau bihar die. Belaunak, dana galdakak, eta gisa esan da oso ondo funtzionatzen debela, orokorrian, orduan. Mikel, traumatologo asko eta psikologo gehiago, Psikologo gehiago. Viene el pack. Bai, batemak gixau? Ona galdera, oso Bueno, eskerrik asko bioi, eta zuri sortze hon, a ber, zer moduz joaten dien, lehiaketa guzti horrek, bale? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Placer bat. Ona.